Milioi bat, irureun mila euro biratuko dira helburu honetara, eta azkenean xedea astertzerakoan azpimaratu neko genuke, gipuzko udalek eta beste tokiko entitatek oroar, zeltasun handiak dituztela landa azpigituretan eta landa bideetan inbertsuak garatzeko. Eta horregatik egiten dugu bere biziko esfortzua azpigitura horien eraikuntza eta konservaziorako inbertsioi aurre egiteko laguntza ba.